Legazpiko udaletik eta Gazteria eta Hezkuntzako zerbitzutik bultzatu nahi da haurren beharren azterketaren diagnostikoa egitea. Tartea 5 eta 11 urteko umeek hartzen ditu eta lehen puntu bezala diagnostiko bat egitea dugu helburu. Hortarako, Lorratz elkartea kontratatu dugu eta Lorratz elkarteak behin diagnostikoa egindakon, behaien proposamenak luzatuko dizkigu, udalak bere estrategia finkatu ahal izateko. Lorratz elkarteak honako 3 fasetan gauzatu du azterketa. Lehenengo fasea informazio bilketarekin hasi da. Ondoren, elkarrizketa gauzatu dira udaleko gaztedi eta hezkuntza teknikariarekin eta Legazpiko nerabe zerbitzuko hezitzaileekin. Fase hau amaitzeko esperientzia ezberdinak ezagutu dira. Bigarren fasean, haurrekin loturiko eragile ezberdinen iritzia jaso da. Aisialdi eta kirol eragileak. Garapen emozionalarekin lotutakoak. Udal teknikariak, eskolak, osasun eta kultur eragileak, familiak eta nola ez, haurren iritzia entzun da. Deklarazio espena norra, ezezkoa izan da gogorra, malkotan utuz, gazi bihurtuz da azukre goizkorra. Talabazan edo ezazan, kalabazegi, sartu deskalabazan, talabazan edo ezazan, kalabazan. Haurren beharrak 5 arlotan sailkatzen dira. Lehenengo arloa behar fisikoak dira. Familien gaitasun ekonomikoak eragina du behar hauetan. Elikadura ohiturak zaindu eta hobetu behar dira.
Kalean, iturri eta komunen falta dago. Kirolguneak kalean, jolas librerako. Eta aire libreko ekintzak sustatu. Bigarren arloa segurtasun beharrak dira. Arrazoi ezberdinengatik familia batzuk desabantaila egoerak bizi dituzte. Haurrak familien ekonomiagatik kezkatuta daude. Bullyinga amaitzeko nahia daukate. Herriko segurtasuna hobetu beharra. Eta jolasguneak zaindu eta hobetzea. Hirugarren arloa behar emozionalak dira. Behar hauek gehiago landu behar dira eskolan eta familietan. Bi eskoletako haurren elkarrekintza sustatu. Emozioekin lotutako aisialdi eskaintza areagotu. Genero rolen bereizketarekin amaitu. Haurrek denbora librearen falta dute. Eta beraiekin lotutako erabakietan entzunda sentitu nahi dute. Laugarrena behar sozialak dira. Erdigunetik bereiztutako auzoetan baliabide gutxiago daude. Haur eta gurasoek ludoteka sortzea nahi dute. Elkarlana, haur, familia eta irakasleen artean. Bosgarren eta azken arloa behar kognitiboak dira. Hezkuntza sistema aldatzea nahi dute familiek. Euskararen erabilera bultzatzen jarraitu. Eta azkenik, hezkuntza jarraipena amek gehiago egiten dute.